28. pasartea, 15. ipuina, lapurra eta etxe txakurra. Lapur bat zebilen gauzez gauza asko ostean, eta heldu zen aberats baten etxera. Irten zion atarira sakur ora handi eta etxe zain egoten zenak. Eta diotxa, zer darkazu ona kaltegin gaizto horrek? Erantzun zion lapurrak, hago izilik, toho gizati bat, eta ez egizu zaunkarik, ez hauziki ere niri. Diotxa sakurra, ematen didazu ogi hau ondo naiz, edo zure estalgile izan nahi. Erantzunen dion lapurrak, ematen dizut isiltzaritzat zuk salatu gabe sartu nahi etxean. Eta eramateko zuk behar ez dituzun diru, eta beste gauzak baina diotxa sakurrak. Nork emango dit niri bizi naizen arteko ogia hiltzen badira zu nire jabea, edo eramaten badizkio zu dauzkan diru eta beste ondasunak. Naizen nuke oraingo ogi puzka bategatik galdu dezadan bizitza guztiko ogia. Emango zenidake zuk gero behar dudana, ez duzu erruririk gizonentzat bihotz gogorraren jabea zara horientzat, eta izango ote zara bigunago niretzat. Ez diot nik ogia ematen didanari bilorkeria eta izil saltzerik egin nahi, eta bai gorde bera eta etxeko gauzak. Alabada zoaz laster etorri zaren bidetatik, naiz ez baduzu nik hemen nire hortzetik zula apurtzea. Ez da nire estarritik lapur ogirik igaroko. Ipuin honek adierazi nahi du ez dela inoiz lapurren estalgile izan behar. Morroi eta mirabeek gorde behar dituztela kontuz etxeko gauzak, eta ez etxe lapurri izan, ez etxe lapurrei lagundu. Ogia eman duenari zor zailea lehietairik eta behar egitea.